musika talde bat aukeratzea oso zaila izan da. Baina, bueno, hiru aukeratu ditut, buru bat trampa ginez, eta hasiko naz, The Beatles taldetik. The Beatles taldea izan zen, niretzako da konkretuki diska hau, da kasete hau, aitarena izan zela uste dut, etxean zegoena lau urterekin edo jartzen hasi nintzen ekipoan. Eta lehenengo maite min gogorra musikarekin hau izan zen, Lonely Heart Club Band, Sgt. Pepper Lonely Heart Club Band diskoa. Beatlesek zuzenekoak utzita gero egin zuen disko, bueno, esango duke mitiko eta kultuzkoa, ezta. Eta bueno, Beatles izan zen nire lehengo maite mina musikarekin. Gero esango honek ez, ba honek disko bizek, ja nera bezaroko diskoak dire, apur bat gogorrakoak, baita ere talde ingeles bi, eta izango zen, bat izango zen Black Sabbath, Paranoid diska konkretuki. Honek ere kriston sartako eman zidan, kriston golpea eta kriston dena hankaz gora jarri zidan. Amala urtekin deskubritu nuen. Eta hau etxean zegoen disko bat ere bai, Led Zeppelin lau diskoa. Lehenengo aldea diskoarena itzela da, rock and roll, Black Dog eta Stairway to Heaven abestiak, ba, bueno, mutu izten zintuzten. Eta bueno, izango ziren honek diskoak. Bueno, hau ere kriston putada da, diska bat aukeratzea, baina nire barruari kasu eginez, da zintzoa izanez, nire bihotzarekin hau aukeratu behar dut. Hau umetako disko garrantzitsuena agian izango zen, oraindik ere entzuten dudan bakoitzean lehen aldiz entzungo banu bezala sentitzen dut. Eta, bueno, ba, Harvest. Neil Youngek 1972an grabatu zuen diska bat, Nashville eta California artean grabatu zuen, eta kolaboratzaileen artean Crosby, Stills eta Nash daude koroak egiten, Linda Ronstadt eta James Taylor ere bai. Eta grabazioak daukan aura edo ambiente hori itzela da. Osea, ez dakit, nora transportatzen zaituen, ez dakit, da gauza oso magiko bat diskonek sorrarazten didana. Eta bueno, kantu ederrez josita dago diska hau, country rock estilokoak, eta ezagutzen ez duenari gomendatzen diot, baina biziki. Kasu honetan, aukeratu dut, Deep Purple taldearen in rock diskoan dagoen Child in Time kantu. Kantu honek, bueno, dakit, barrenak mugitzen dizkit. Dramatismo handia daukan kantua da, abotsaren gorabeherak izugarriak dire, instrumentazioa bikaine da, ez dakit, opera rock baten itxuri dekon zeo zer da. Oso sentimentala, oso sentibera dan kantu bat, eta bueno, ez dakit zelan deskribatu. Bueno, barrenak usten da bezen kantu bat da, oso katartikoa eta gomendatzen dut entzutea volumen altua. Ba, ni inoiz enaz izan letrari begiratzekoa, gehiago izan az musikari begiratzekoa, ze entzun dudan musika gehiena, ba, ingelesez izan da, ez da, ingelesez, frantsesez, euskeraz ere bai, eta espainolez ere bai, baina egia esan, beti erreparatu izan diot gehiago musikari. Eta, bueno, nagusitzen joan ala, gehiago fijatu naz letretan, eta letren zentzuan, esan nahian, eta, bueno, arte literario horretan, ez? Orain aukeratu behar izango banu esaldi bat, ba, egia esan beti deitu nahuena izan da, Ruperren zeindu maite duzun hori kantuan dagoen, inork ezidan esan zeinek eza dan euskaldun izatea, edo inork ezidan esan euskaldun izatea zeinek eza zan, edo dan. Kantu horretan identifikatzen garela uste dut hainbat eta hainbat euskaldun, eta bueno, horrek eman aldeu hausnarketa pilo bat, ez da? Denetarik, bai bateri joleak, gitarra joleak, abeslariak, zein akordeik joleak. Baina, bueno, egia esan, gehien tarik eragin didatenak izan dira bat Jimmy Page, aipatu beharko nuke. Led Zeppelin taldeko Jimmy Page, gitarra jolea, ba bueno, bera daukan
diskurtso musikal horregaitik eta variazio eta varietate guzti horregaitik gitarra jotzen genero asko ikutzen dauz, soinu asko, bai akustikoa, bai elektrikoak, eta bueno, country rock, bluesa, maisuki lantzen dituen generoak dira eta gainera beti aportazio berriak egiten da beste toki batetara eramaten genero bakoitza. Eta uste dut, ba, gitarra modernoan adibidez ezinbesteko ba, gizona izan dala, dala Jimmy Page. Hau ere oso zaila da, zegati gurekin ba, zorionez toki askotan jo ahal izan dugu. Eta, bueno, aipatzekotan bat edo bi, ba, uste dut bat plateruena izango litzatekeela, Durangoko plateruena. Oso gustora jo izan dugu beti hor, gustora egon izan gara. Eta ba, gogoan dekogun leku kutxunetako bat da. Eta beste bat izango litzateke Bilboko Kafe Antzokia. Naiz eta beti egon garen erdi erraiatuta soinuarekin barruan ez dugulako lortu soinu oso on bat lortzea ez dakiz egaitik, seguruenik geure erruz, baina han sortzen den giroa eta jentearekin dagoen konexioa eta latokiaren edertasuna eta dena, eta gero jendea, bertako jendea oso jatorra da. Eta oso ondo trateo gaitxue, ba, Bilboko Kafe Antzokia esango nuke bai. Bueno, ba, egia esan, agian gertutasuna gaitik, orain ez asko, egon nintzen Lioneko teatro erromatar baten Bon Iver ikusten. Eta ez dakit tokia gaitik zan, edo ez dakit. Kriston esperientzi izan zan, da, eta urte nintzen kontzertutik lebitatzen. Osa, oso gustora. Bueno, ba, ez daukat oso argi, baina uste dut hau edo hau izan zala. Money for Nothing rekopilatorioa, Dire Straitsena. Hamabi, hamaika urterekin uste dut erosi nuela. Eta La Bamba pelikulako soinu banda. Rock and rolla bizi-bizian. Hau eta hiriko bat izan zan. Ba, erosi dudan azken diskoa hauxe da. Espalaken kolpatu topatu diskoa. Rock disko borobil bat iruditzen jat. Espalakeko lagunek grabatu dutena. Kanta oso melodikoak, bortitzak, ez dakit nola katalogatu disko hau. 80garren hamarkadako soinuak dakartez burure eta gitarretan maisulana aipatuko nitu.